sari hau emateagatik, niretzako oso garrantzitsua da, errekonozimendu hau azkenean ametsak bihurtzen jarraitzeko beste bultzakada bat dalako. Eta, gustoko jaten gaur bertan egotia, baina Espainiako txapelketa ospatuko asteburu honetan, eta gaurko eguna oso garrantzitsua da daukagun helburu horreik lortzeko. Eta aurreko urteko emaitza horretara gehiago hurbiltzeko. Aurreko temporaldia 2018koa oinarteko onena izen da, eta eskerrak emutia sari honengatik. Eta gustoko jaten sari hau Fernando Zupiriari eskaintzea. Beti dagoelako presente, indarra ematen eta animatzen. Eta izan dituten entrenatzaile guztiei eta batez be momentuetan daukoten entrenatzaileari dela Francis Hernández. Azkenean entrenatzaile barik gu atletak ez gara ezer, eta azkenean zerbait lortzen dozunean beti urtetzen da atletan izena, baina horren atzean idaz entrenatzaileak, familia, lagunak, eta eskerrik asko eurei bebai. Eta, sorte 2019 hontarako, eta segi ametsak egin bihurtzen. Horra, txalo bero bat,